Kaixo denoi, uztailaren 3a da eta asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Orain aste batzuk Bizkaiko batzar nagusiak eratu ostean Eguaztenean hartu zuen Unai Rementeria Mundakarrak ahaldun nagusiaren kargua. Jose Luis Bilbauren lekua hartuko du horrela. PSE-rekin akordioa lortu zuten jeltzaleek eta sozialisten babesa izan du Rementeriak aldundiko buru izendatzen. Eguazten arratsaldean hautatu zuten Unai Rementeria Mundakarra Bizkaiko ahaldun nagusia. Horretarako PSE-ren babesa izan zuen EAJ-koak. Orain, Jose Luis Bilbaoren leku hartuko du Rementeriak datozen 4 urteetan. PSE-ren botoekin hautatu dute Bizkaiko ahaldun nagusi eta Jose Antonio Agirreren formula zaharra erabili du Rementeriak zin egiteko Gernikako arbolaren aurrean. Batzar nagusietako presidente den Ana Otaduren eskutik hartu du makila. Zin egin ostean aldundiaren osaketaren berri eman du eta PSEek bi sail izango dituela iragarri du. Teresa Laspaeda Deustuko Unibertsitateko irakaslea izango da enplegu sailburua eta Vicente Reyes izango da garraio eta mugikortasun saileko buru. Eta 11 deliturengatik epaitu ostean 14 urteko kartzela zigorra ezarri dio Parisko auzitegiak Ibongo Iazko etxea preso kustoriarra. Ekainaren 22an hasi zen Parisen Ibongo Iazko etxea busturiarraren kontrako epaiketa. 31 deliturengandik epaitu behar zuten, baina horietako batzuetatik absolitu egin dute. Fiskalak 15 urteko zigorra eskatu zuen arren, 14 urtekoa agindu du epaitegiak. Aurretiaz ere busturiarrak bazituen beste bi zigor, 5 urtekoa eta 7 urtekoa hain zuzen ere. Hala ere, aurretik zituen bi zigor horiek hirugarrenarekin bat egitea erabaki dute epaileek eta zigorrik handiena betetzera zigortu dute Goiazko etxea. Hala 14 urtekoa bete beharko du. Dena den, Goiazko etxearen kontrako euroagindua emana du Espainiak eta litekeena da zigorra bete ostean Frantziak berak espainiaratzea. Gernikako Arrano eta Bermeoko golatoki zabalik gura dituztela erakutsi dute herritarreko. 35/02 auzian Gorenak emandako epaia ez dutela onartzen esan dute zigortutako elkarteek eta kalera atera dute euren aldarrikapena. Bariku zapatuan aldarrikapena kalera eta tabernetara atera zuten Bermeotarrek 35/02 auziaren epaia onartu ez eta planto egiten diotela erakutsiz. Edalontzi eta pegatina ilegalak erabili zituzten poteorako eta epaiketa antipolitikoari buruzko eskuorriak ere banatu zituzten. Gernika Lumon domeka izan zuten aldarrikapen eguna, goizetik iluntzer arte festa giroarekin bat egin zuen aldarrikapena. Ordu bat eta erdietan egin zuten ekitaldi nagusia Arrano etxearen aurrean. Horretan, etxe hortatik pasatu diren belaunaldi ezberdinetako jendeak parte hartu zuen. Esan zutenez, herri libre baten aldeko borrokatik jaio zen etxe hori eta aurrerantzean ere denon konpromisoarekin iraungo duela esan zuten. Asteburu honetan, Barikuan, bolatoki libre gura dutela aldarrikatzeko ekimen zaratatsua egingo dute Bermeon, 8:00 Lamerako Arrizko Bankuan. Borrokatik jaio zen gure etxe hau. Lan, izerdi, barre, zein negarre, ureztatu eta danon ekarpenagaz hasi da urte luze honetan. Eta danon konpromisoari esker, iraungo deu aurrerantzien behin. Sakabanak eta politikarekin amaitzeko eskatu zuten 100 herritarrek joan den zapatuan Gernika Lumoko kaleetan. Sareek egindako deialdiarekin bat egin zuten eta osteko ekitaldian dispertsioaren errealitatea erakutsi zuten. Euskal preso politikoek beraien zenide eta lagunen gandik gertu egotea oinarrizko eskubidea delako, eskubide urraketa horri erantzun eraginkorrak bilatu behar zaizkiola esan duzarek. Eskualde mailako manifestazioa eta ekitaldia egin zuen zapatu arratzaldean Gernika Lumon, eta 100 herritar batu zituen. Kaleetan zehar sakabanak eta gaur egun oraindik errealitate bat dela erakutsi zuten. Ibilbidearen 3 puntutan gainera zain zituzten Busturialdeko presoen zenide eta lagunak. Txalo zaparradarekin batu zituzten haiek ere manifestaziora, eskualdeko preso hoien eskutik lore sorta hartu ostean. Auditorioan egin zuten ekitaldi nagusia, dispertsioarekin amaitzeko beharra azpimarratu zuten. Bermeon herri babesako kideek Gazteluatzeko San Juaneko sarreren egoera salatu dute. Bizkaiko Foru Aldundiari eskatu diote asfaltatzeko eta behar bezala konpontzeko.
Bidearen egoera kaskarraren ondorioz gainera, hainbat istripu gertatzen ari direla azaldu dute herri babesakoek. Zenbait tartetan harriak solte daudela eta bizitariak irristatu egiten direla diote. Bi bide daude Gaztelugatzeko San Juanera iristeko eta biak asfaltatu barik daudela nabarmendu dute. Hala, Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen diote Gaztelugatzeko San Juanerako sarrerak asfaltatzeko eta konpontzeko. Gaztelugatze bizitatu guran, pelbizak eta peroneak haustu dituztenak daude, eta oso ugariak izaten dira zaintiratuak, bai eta zauritutakoak ere. Gainera, ambulantziak ez direla jaesten diote, beraz, herri babesako kideak izaten dira, zauritu ambulantzia dagoen lekurarte eroaten dutenak. Mirari naturala izendatu zuten iaz Gaztelugatzeko San Juan, eta Euskal Herriko leku bizitatuenen artean ere badago. Horregatik, herri babesakoek ez dute ulertzen utzikeria. Bestalde, inguru horretan gerta daitezkeen lurjauzietaz ere ohartarazi gura izan dute. Horien arabera, beharrezkoa litzateke beheko aldean harri lubeta bat eraikitzea. Itsasoak bestela lurra eroaten jarraituko du. Kirolean gaur emango diote hasiera Binakako zestapunta txapelketari. Gernikako Jaialain jokatuko du Jaialai elkarteak hiru masterretako lehena. Eta txapelketan ariko den beste enpresak Jaialaifek Hondarribian izango du lehen partida. Munduko mundistarik onenak bilduko ditu Binakako zestapunta txapelketak. Jaialai elkarteak eta Jaialaif enpresak parte hartuko dute aurten, eta lehen fasean iruna master jokatuko dituzte. Jaialai elkarteak Gernikan jokatuko du lehena, eta final aurrekoa gaur izango da 9:30. Erik Amigorena bikotea, Ormaetzea Minbilderekin neurtuko da lehenengo. Ostean, Beaskoetxea Aldazabal bikoteak, Olaran eta Aliez lehenengoa izango ditu aurrez aurre. Jaialaif enpresak Hondarribian hasiko du txapelketa. Behin lehen fasea amaituta, sailkatzen diren 12 puntistak lehiatuko dira finalera heltzeko. Eta Osasuna Promesa zen kontra etxean bana berdindu ostean bigarren B mailako taldea da Gernika. 12 urteren ostean itzuliko da talde gernikarra bigarren B mailara. Zapatuan sale asko batu ziren Urbietan eta gogor animatu zuten taldea. 1-0 irabazten hasi ziren gernikarrak. Partida hasi eta ordu laurdenera Karrazedok buruz hartu zuen gola. Baina 82. minutuan Morillasek sartu zuen berdinketaren gola. Epaileak partida amaiera adierazi zuenean lehertu zen festa, eta sale asko zelaira jaitsi ziren jokalariak zoriontzera. Gero, kamioi batean ibili ziren herriko kaleetatik garaipena ospatzen, eta gauean udalak harrera egin ziren udaletzean. Asteko albisteen errepasoa izan da, hurrengo astean izango gara berriro zuekin. Bitartean, gogoratu busturialdea.itza.eus atarian izango duzuela, azken orduko berri. Ondo ibili.